berezko dugu babesle izaera. Inork ez digu irakatsi. Jaiotzen garen unetik daroagun doaina da, berezkoa. Inguruan ditugunak zaintzen ditugu. Era berean geure hiria zaintzen dugu, horren beste maite dugun hiria. Hainbeste ematen diguna. Erantzunkizun ariketa konstantean gaude murgildurik. Eta ingurukoak zaintzearen duain hori, euren egingo dute ingurukoek. Agian, euren egingo dute etortzeke daudenek. Ura, gizakiak bizitzeko beharrezkoa duen natura elementua. Ura, herrien eta hirien azpitik doana. Ura, ororen hasiera eta bukaera. Donostia 19. mendearen erdikaldetik aurrera aldatu egiten da asko, azten hasten da eta gainera, ba itsasoak eskaintzen duen aukerari esker, ba turismoan murgiltzen hasten da, ez? Eta bereziki udan hasten da asko. Hor dago momentu bat oso adierazgarria dena Maria Kristina erreginak aukeratzen duenean Donostia udara pasatzeko, hori 19. mendearen bukaeran da. Eta hortik aurrera ba BDPOK guztia den hortan izugarrizko gorakada ezagutzen du hiriak. Bai, tamainari dagokionean, baina batez ere udaran duen jende kopuruari dagokionez. Hemeretzigarren mendea amaieran Donostia gune turistikoa da milaka udatiarrentzat. Ur eta azpiegitura urritasunak osasun arazo larriekin batera, hiriaren historian esangura handia duen erabaki hartu beharra ekarri zuen. Artikutza erosi zuen udalak. Donostiko teknikariek erabaki zuten leku egokina ura hartzeko artikutzan jaiotzen den Ainarbe ibaia zela, eta presa eraiki zuten artikutzako auzotik 3 kilometrora. Lehenengo ura Donostira iritsi ziren 1889ko ekainaren 29an. Mila beratzireun da bi urtean, arazo sanitario bat egon zen 40 pertsona hil ziren sukar tifoideotaz. Investigatuz nundik zetorren arazoa konturatu ziren bi pertsona infektatuta zeudela artikutzako etxaldean eta hoien urzikinak, erropa garbitzen eta bar, ura kutsatzen zula eta ur horrek nolabait kutsatzen zula Donostira iristen zen ura. Eta orduan ikusi zen beharrezkoa zonalde hori erosi eta babestea. Hain zuzen ere, Nafarroan dagoen finka bat, partikular batzuen azena, eskuratzea, Urumea ibaiaren isurietako bat dagoen lekuan, eta baita ere, Espainiako gobernutik Urumeatik ura hartzeko baimen hori lortzea, ez? Eta horrekin sortzen da artikutza, erosketa 1919an gauzatzen da eta hortik bilatzen da soluzioa hiriak duen behar hori. Se produjo digamos una reorganización completa de las actividades en Artikutxa
ya que los caseríos que había con explotaciones ganaderas, agropecuarias y demás, se cerraron y se trasladó, digamos, a la población, al poblado de Articucha, para evitar que la actividad ganadera y la presencia de personas en esa zona provocara, digamos, la aparición de enfermedades contagiosas. Urteen joan etorriarekin, haren fisionomian eragin nabarmena izan duten egokitzapenak egin dira lursailean. Eta bertan egindakoak ez dira ustekabean pasa. Geure historiako fase ezberdinen lekuko da Artikutza. Jarduera handiko toki bazan, bertatik orduko gizartean oso beharrezkoak ziren materialak eta produktuak ateratzen ziren. Adibidez, ikatza eremu guztian egiten zen, gaur egun ere Artikutzako edozein txokotan sartze zea eta txondor plazak ikusten dituzu, edo pagomotzak ere. Pagomotzak ba, adarrak eta mosten zizkioten zuhaitzak hortik ikatza egiteko, ez? Gaur egun pago eta aritz motzoiek oso aberatsak dira ingurumen alderditik ikusten badugu, ba, bertan ba, orno gabe, orno dun da ontxo espezie asko bizi direlako. Frogatuta dago eta ordurako bazekiten basoa egoera honean mantentzen bada, hau da, dagozkion estrato guztia baldin baditu eta egoera honean baldin bada, higadura, uraren eudilak sortzen duen higadura askoz txikiagoa dela eta materia organika gutxi joaten denez beko erreken ura eta garbilago eta gardenagoa dela. Hori dela eta utzi zioten basoari naturalizatzen neurri batean, hamarkada batzutan zuhaitz aldaketa batzuk egin ziren, garai hortan egokia ikusten zelako hori horrela egitea, baina arreta handia jarri zuten eta basoa mantendu nahi izan zuten egoera honean. Ikataz aparte baita ere ba, eraikinak egiteko egurra ateratzen zen, kaolina ere ateratzen zen, minetatik ere burdin minerala. Jarduera horietan lan egite zuten langile guztiek ba, etzan hain bezala, gaur egun oso errez mugitzen gira toki bateti bestea, baina orduan langile guzti horiek bertan bizi ziren bere familiekin eta bai Artikutzako auzoan edo Artikutzatik sakaban aduta zeuden beste baserri batzutan ere jende asko zegoen, bai jende asko bizi zen. Eta gainera material guzti horiek ateratzeko ja 20. mendearen hasieran trenbide bat ere eraiki zen. Eta tren bat ere biltze zen, Artikutzatik Errenderi iraino jute zena. Trenak hainbat berezitasun zitun, hasteko esan 60 cm zabalerako penintzulako mehatze tren luzena izan zala, eta horretaz gain, ba, bueno, beste berezitasun batzuk edo izan zitun, nahiko ingeniosoa izan zen, ze lau lokomotora erabili zitun, eta hiru plano inklinatu. Plano inklinatua da materiala maldan edo garraiatu alizateko vagonetak eta materialez betetako vagonetak maldan garraiatu alizateko. Hoietako planotako bat berezia zen materiala jetxi beharrean bere pisuarekin igo egin behar zalako. Eta hemen makina bat instalatu beharrean ingeniontsuak edo izan zian eta urez betetako deposito batzungatik kontrapisuz materiala igotzea eta garraiatzea lortu zuten. Baina ura falta zenean udarako egunetan edo euririk egin etzulako egunetan, ba bueno, deposito edo ur deposito handia uran dela utzik zegoenean, ba bueno, arazo hori aurre egiteko tuberi sistema bat zeukan hemen bertan errekarik ez dagolako eta erreka txiki ezberdinetatik eskasetik ona plano bururaino dauden erreka txikietatik eta tuberia sistema baten bidez, ba ur deposito handi hori edo betetzea lortzen zuten. Artikutzan mantentzen dira gaur egun arrasto asko trenarenak edo trenarekin erlazionatuta zeuden eraikinenak. Eta ba bueno, harrigarria da 100 arrasto daudela, bai trenbidearen bidetik hasita eraikuntzetaraino, ba trena gordetzeko atzean daukagun bezalako planoburuko etxola, trena gordetzeko, garbitzeko eta baliozun etxola bazan eta horrez gain, ba bueno, plano inklinatuek edo kargaderoek edo arrasto asko utzi dituzte bai. Thank you.
Ura hartzen zen bezala iristen zen Donostiako iturrietara, orduan ez zegoen ez potabilizadorarik eta ez ezerrez. Iturburu guztietatik tomak egin zituen eta kanal itxi baten bitartez Donostiaraino eraman zituen. Hori da 20. mendearen hasieran. Ur horiek ez ziren nahikoak izaten eta 1957. urtean Enobietako presa egiten hasi ziren. San Sebastián, la bella ciudad del norte de España, procura mejorar cada vez más sus atractivos estivales que la hacen centro del turismo nacional e internacional y mejorar sus servicios, entre los que se encuentra el abastecimiento de aguas. Proceden estas de los manantiales existentes en la finca de Articuza, de 3.600 hectáreas de superficie y que es propiedad del Ayuntamiento Donostiarra. El líquido elemento está regulado por el pantano construido en el río Añarbe, dentro del territorio navarro, y que surte a los depósitos de Mons y Oriaventa, ya cercanos a la ciudad. La distribución se efectúa mediante un canal de 23 kilómetros de longitud. Tiene el pantano una capacidad de 3 millones de metros cúbicos y recoge el agua durante las épocas de mayor afluencia. Baina ja hasiera baten arazoak egon ziren batez ere eskerraldean, hau da urtegiko paretaren eskerraldean eta uste zen hainbateko kapazitatea ezin izan zen bermatu. Gero ja beranduago, biztanlegoa igotzen ari zen heinean eta ez bakarri Donosti, baizik eta Donostialdean, beharrezkoa izan zen urtegi handiago bat egitea eta orduan egin zen ja Añarbeko urtegia 1975 urtean inguruan. Hay un hecho que marca bastante la historia de Articuza, que es la construcción del nuevo embalse de Añarbe, a mediados de los años 70. Entonces, Articuza deja de tener sentido para el que el ayuntamiento la compró, con resolver el problema de captación de agua, y a partir de entonces Articuza se convierte prácticamente en una zona natural. 1975. urteaz geroztik, Artikutzak ez du hiria urez hornitu beharrik. Lehen urratsak eman ziren Artikutzak berezko idiosinkrasia berreskura zezan. Añarbe 1975. urtean bukatu zen, eta Artikuza Añarbearen goikaldean dago. Gaur egun Añarbe hornitzen duten urak Artikuzako urak dira. Beraz, esan dezakegu Donostira iristen diren urak ere Artikuzako urak direla. Ura, nahiz presa ez ari bihali, behatzen genuen errekatik, Añarbe urtegira. Eta gaur egun, hala dihua. Eguneko 85-90 ura jaiotzen Artikuzan, Añarbe urtegira dihua. Orduan, pentsatzen dut, hau babestu, imardula, alden guztia. Artikuzan momento klabetako bat izan zen 2004 urtean, non Artikuza parke naturalen 2000 sarean sartu izendatua izan zen, eta ordundik kudeak eta plan badela medio hainbat eta hainbat ekintza egin dira.
la inclusión de ese espacio dentro de la red Natura 2000 es lo que como gobierno, ¿no?, teníamos la potestad y que hemos apoyado y refrendado ante Europa como un espacio realmente de interés. A partir de esa declaración, que o sea, ya no es una declaración solo de interés para Navarra, sino de interés para toda, para toda Europa, viene pues, el trabajo de declararlo CEC, ¿no?, Zona de Especial Interés Comunitario, y a hacer un plan de gestión. Finkaren kontserbazio egoera bikaina da. Duela 100 urte, segurazki, inguruko aran guztiak bezala txuko zen, baina mende honetan beste guztia degradatzen joan da, eta hau joan da hobetzen. Gaur egun ditugu inguruko basorik naturalenak, helduenak, horrek dakar baita ere erreka inguruko garbiena, gutxien uhertzen izatea, biodibertsitatearen aldetik ere izugarrizko aberastasuna dago. Nosotros, a partir de la designación de ese plan de gestión que se hace en colaboración con los propietarios, que en este caso es el Ayuntamiento de Donosti, y también con las entidades limítrofes, poner en marcha ese plan que nos permita continuar en el mantenimiento y la conservación y realmente las condiciones excepcionales que tiene este espacio, ¿no? El motivo fundamental por el que queremos hacer esta obrita es para que el personal que trabaja en el mantenimiento de la finca pueda bajar en condiciones de seguridad hasta el aliviadero y poner en marcha una serie de tomas auxiliares que existen y que nos van a permitir ir rebajando paulatinamente el nivel del embalse. El Ayuntamiento, más o menos por 2015, ante los requerimientos que tenía por parte de la Confederación Hidrográfica del Cantábrico de cumplimiento de la normativa de seguridad de presas, tomó la decisión de, en lugar de invertir en ponerla cumpliendo normativa, tomó la decisión de dejarla fuera de servicio. Pues al final era un embalse que no tenía ninguna utilidad. Y además ejerce una presión medioambiental muy importante en un espacio de estas características que es una zona de especial conservación y es espacio de la Red Natura 2000. Entonces, en 2015 tomaron la decisión de dejarla fuera de servicio. A día de hoy se ha conseguido vaciar el embalse simplemente a través de los órganos de desagüe de la presa. Y la fase siguiente será abrir una parte de la presa para eliminar el obstáculo, que desaparezca la capacidad de embalse y la recuperación ambiental de toda la cuenca. Artikutza da gure inguruan dagoen leku berezienetako bat. Izan ere, azkeneko 100 urteetan Donostiako udalak erosi zuen ezkeroztik oso kudaketa kontserbazionista egin da. Horren ondorioz artikutza gero eta hobeki dago biodibertsitatearen aldetik, bertako baso, bertako ibaiak eta gero eta hobeki daude.
eta orain buruan daukate kentzea artikutzako edo endobietako urtegia. Antolatu dugu kongresu bat, Orbelak, ibaietan eta ezegunetan daukan garrantziari buruz eztabaidatzera, eta mundu osoko 15 herrialdetatik jendea bildu da, eta bereziki interesgarria da jende honentzat ikustea hemen nola ari garen eta ze helburu ditugun. El objetivo principal es, aparte de eliminar una presa que no cumple la normativa de seguridad, es recuperar la continuidad fluvial en un espacio, además, que tiene otra protección ambiental, que es el de Reserva Natural Fluvial. Este tramo del río Añarbe, junto con un afluente, que es la Regata del Ama, pertenecen a una Reserva Natural Fluvial. Egin dugu proiektu bat zehazteko nola berreskuratu berditugun lurra zalera guzti hauek, nola lagundu errekari lehenbailen berreskuratzeko bere bidea eta ondoko inguruko landare guztiak, landare dia berreskuratzeko, baitari egiten nahi gera hemen bertan urtegian daukagulako bertako karramarro populazio bat interesantea dena, ze espezie babestutako espezia da karramarroa, eta zer egin dezakegun eragin negatibo alik eta txikiena jasotzeko. Macho. El cangrejo autóctono se caracteriza porque tiene el color verde oliváceo. Este tiene una infección, posiblemente de virus, que son estas manchitas, pero que es normal. Y se caracteriza por tener ese color así verde oliváceo y las patas blancas. Por eso se llama cangrejo de patas blancas. Faunari dagokionez, elementu interesgarri asko daude. Batetik daukagu baso zarrei lotutako fauna. Nizerraketo, gilbeltza, lepauria, basakatua, liken, intsektu asko, egurrilari lotuta daudenak. Hemengo harri bitxia da errekari lotuta ursatorra, edo muturluze pirimiarra. Da uretan biziren zator tiki bat, penintxulan bakarrik biziena eta gainbera oso azkarren dihoana leku guztietan, hemen ez, hemen nahiko ongin mantentzen da. Eta gero, bueno, orkatzak, basurdeak eta horrelako espezie asko nahiko ugariak dira. Eta ez da bakarrik zer daukagun, baizik eta norantz doan. Eta esate baterako, orain, ez dakik oraindik iritsi diren, baina iristiar daude okil gibel nabarra, pagadietako espezie nahiko urria dena. Okil ertaina ere pentsatzen dugu izan daitekela, ez da detektatu, baina ikusten duguna da, errekuperatzen da dira, gero eta biodibertsitate handigoa daukagula. Urtean joan etorriak, haize berriak ekarri zituen, ideia berriak. Berezko egoera naturala berreskuratzeko helburuz bultzaturiko neurriak etorri ziren. Eta horiek izan dute eraginik lursailean. Ingurumen alorreko aitortza du artikutzak. Berezko egoera berreskuratu du, gune berdingabea da orain, jasangarria eta iraunkorra. Horixe izango dute gozagai geure seme alabek. Azken urte hauetan hartu dira neurri batzuk, artikutzak bere oinarrizko edo egoera berreskuratzeko, tartean presa botatzekoa izan da aipagarriena, eta horrez gain, Donostiak egin duen lana artikutzako bionestasuna ezagutzen emateko ere garrantzitsua izan da, ez? Honen inguruan esan, 2015-eko abenduan babes bereziko gunea izendatu zutela artikutza, eta honekin batera, bai Nafar gobernuak, Goizuetako udala eta Donostiako udalan arteak pilotajeko komite bat edo sortu zuten, bertako kudeak eta planaren jarraipena egiteko. Azken aldi honetan egiten nahi diran
aldaketak, ez, errekaren inguruan presak eta nolabait tope egiten zuten muraia horiek kentzea eta bizitzari normaltasun bat ematea oso positiboa da. Baina niretzako baloratu behar banuke naturaren aldeko apostua gehiago da erreka berriz errekuperatu, bizitza errekuperatzeko nik uste dut pauso positiboa izan dela, ez? Artikutzan natur eskola duela 30 urte bat edo hasi zen eta hasiera batean jende gutxi oreka batera iritsi gara eta jende desente etortzen da. Talde batetik astean zehar gehienetan eskolak etortzen dira, bi egunetako txandak izaten dira eta hemen aterpetxean lo egiten dutenak edo egun betekoak. Artikutzan eskaintzen dira programa desberdinak, ez? Basoarekin zerikusia daukatenak, errekarekin zerikusia daukatenak, eta orduan eskolek aukeratzen dute pixka bat, zer nahi duten landu, eta zen mailekin nahi duten landure bai, eta pixkate egokitu egiten da, programaek egokitzen dira, dauzkazun ikasleen mailara edo nahietara ere bai. Eta aste burutan, batipat, edozein publik hori zuzendutako ibilaldi gidatuak izaten dira. Finkatik, hainbat lekutatikan, ibilaldi erresak, zailagoak, ertainak, eta pixka bada hori natura balioan jartzeko, leku hau ezagutzeko, naturari buruzko informazioa, natura eta kultura, ez, biak uztartzen dira, ze artikutzak ere kulturalki bere garrantzia izan du eta dauka, eta pixka bat hori uztartzeko bizita gidatu egin bidez egiten da. Vale. Jende etortzen zen eta egunak egoten ziren. Hala esaten zuten, bai, orain honek galatzen zuen. Oikoak administradoria eta galatzen zuten hori, egun bat eta jazta. Mino lehenago, fiesta eta esaten zuen jendeak. Jendea etortzen zen eskugan, era, fiestatara eta horrela. Beste modura zen eta apaizare joten zen, hemen meza eman. Eta gero bazkantzera joten ziren, eta gero arrozio izaten ginen. Pues denak alkarrekin ibiltzen ginen. Jolazten, o pelota, o txistuak ere egiten ginen, tonteri da. Eta, zera, saltoka eta atxingoz, eta pelotan asko. Ni pelotan asko, eta asko ibilia. Partiduak aurrera jabaitzen du. Errestoan, etxarri hau bi. Eta gero ni, ja, artikutza zaitu nire bukatu orain. Ose, artikutza segitzen dut, tortzen nahi nire urteakin, eta artikutza, pues, ni ezin dutenean, ezingo nahi zerri baina, nire bihotzean beti egongo da. Etorkizuna zabalik dago. Oraingoz, Donostiako udalak oso jarrera kontserbazionista dauka eta oso neurria ausartak hartu ditu kontserbazioaren alde. Garai baten finka erostea bat izan zen, baina mende honetan saiatu dira alik eta gehien basoz estalita mantentzen, basoiek alik eta gutxien ikutzen,
erreketan hainbat presa kendu dira, orain nobietako urtegia hustu eginda eta hori de kentzeko asma dago, eta orain goz behintzat bilakaera oso positiboa da. Espero ezagun, etorkizuneko agintariak ere ba, ikuspuntu horri eutxiko diotela eta jarrituko dela honek izaten ez, orain daukaguna baizik eta gero eta hobea izaten. En el plazo de dos años queremos abordar también la apertura de la pared del embalse. Casi toda la obra del embalse se va a quedar, pero se va a hacer una apertura para permitir, digamos, la continuidad tanto hídrica de la regata donde está el embalse, como también el paso de personas y animales, facilitar ese paso a través de lo que hoy es, bueno, una barrera artificial bastante impresionante, ¿no? Garrantzitsuenetakoa momentu honetan da dagoen urtegiko konektibitatea berreskuratzea. Urtegia ustua dago, baina konektibitatea guztiz berreskuratu behar da, ba, espeziek alde batetik bestera pasatzea errezago izateko. Eta baita ere pixkanaka urtegiak utzi duen lekua zuhaitzez eta bar berreskuratzen joatea. Erabilerarik gabe dagoen leku bat ba, ikusi da bere jatorrizko egoerara itzultzea dela egokiena, eta hemendik aurrera ere nik uste gune natural bezala, hiriak jabetzan duen gune natural bezala bazaintzea eta balioan jartzea dagokigu da udaletxe bezala. Ura eta bizitza ehun urtez artikutzen. Zaintzak, babesak eta ingurumenarekiko errespetuak ezaugarritu dute azken ehun urtekoa. Belaunaldiz belaunaldi tinko darraite jarrera eta ahalegin horiek. Etorkizunari begira dihardugu, eta oso eskertuta gaude horretaz. Arro.